Astearte podcasta da, ni nora naiz, eta nire ondoan betiko legez, Olatz. Olatz, zer moduz? Ondo? Urduri ze gaurko gaia serioa da. Bueno, bai, serioa da, baino garrantzitsua da, horrelako gaioi ikusgarritasuna ematea. Beraz, bueno, uste dut podcasta interesgarria geldituko zaigula. Bai, horregatik gaur profesional bat ekarri dugu gurera, bera psikologoa da, Janire Ugalde, ongi etorri gurera. Apa, neskak. Zer moduz, Janire? Ondo zuek? Oso, ondo? Hementxe. Gogotxu honen inguruan hitz egiteko. Bueno, Janire, zu Gernikako inguruko herri batekoa zara, ez? Forukoa. Eta psikologoa izateaz gain, guretzako garrantzitsuena dena da, sareetan zuk psikologiaren inguruan bideoak egite dituzula. Noiz hasi zen ideia hori? Ba, ideia hori hasi zen, buruen eukin eban pasan urteko udan. Baina, pausu emon eban urte amaieratik, gutxi gora bera. 2025ko urte amaieran? Ai, bane, iruditzen zait, denbora askoz gehiago dara mazula sareetan, honen inguruan hitz egiten. Ostras. Eta bereziki, zein da zure espezialitatea, osan, nondik hasi zen ideia hori egiteko grina edo? Jo, bani hasi nintzen psikologia ikesten duela urte batzuk, eta gero ikesin eban osasun orokorreko masterra, eta hor, hori master hori ezinbestekoa da terapia inalizeteko, eta gaur egun azkenien sare sozialak oso interesgarri ze dire, onerako eta txarrerako, eta nik ikusten dut dala aukera ona, batez benerabeetan informazio iturri nagusi ze da, gaur egun, eta babes hori sentitzeko edo ikusi alizeteko zergaiti sentitzen diren horrela edo zerk eragen aldabezen gauza batzuk, pentsatu dut hori oso ondo dauela eta orden pausu emon eban. Eta antsietatearen gai hori edo gazteentzat biratuta interesgarria iruditzen zaizu sareetan jorratzea? Bai, esan duten moduen azkenien danok eta batez benerabeek erabiltzen dabe sare soziala, dano gauz hiperkonektatuta, ezta? Orduen, modu horretara ikusi alizetie ez direla bakarrak edo pertsona asko egon aldala egoera horretan, azkenien ni pentsatu dut hori lagungarri ze izan aldala beraientzat. Askotan sentitzen gara edo galdute, edo txarto, eta ez dakigu zergaitzik, ezta? Orduen, sare sozialatan lehen esan duten moduen iturri nagusi da azkenien informazioa lortzeko, ezta? Modu horretara nire helburue da babes hori sentidu alizetie eta ikustie horrek irten bidea dekola adibidez edo empatiz eta sentitzie. Behintzet ez da zela bakarrik igual eta ikusgarritasun bat ematea gai honei igual hainbestetan tabu izan direnak oso interesgarria dela. Bai, hori da. Azkenien ikusti izan dutena edo irten bidea dauela edo pasetan jakiena ohikoa dela, ezta? Eta pizka bat hori babes hori emateko helburuagaz hasi nintzen sare sozialatan bideoak egiten. Baina zuk gero berez terapia gazteei bideratzen diezu gazteekin egiten duzula? Bai, etzen dut bai gazteekaz eta bai helduekaz, baina gazte asko dauz bai gaur egun terapiara datozenak. Eta ganera euren kabuz edo euren helburua edo euren erabakize da joatie terapiara. Wow, zerraro izan behar da zure psikologoa sareetan egotea, Iruditzen zait, super arraroa. Zoaztela psikologo batera eta benez anonimoa den pertsona bat izan daitekela eta gero sareetan egotea. Bai. Eta nabaritu duzu agian ez, sareetan egoteagatik jendea hurbildu zaizula gero kontsultara? Bai, hori asko nabari dut. Eta batez be, euskeraz hitz egiten eta horrepe bai lagundu dozte zabaltzen nire profesionioan. Eske egia da, gero batzutan zuk zure arazoak edo familiarekin edo lagunekin euskeraz hitz egiten dituzunean, osasun arazo bat daukazunean, hizkuntza aldatzea izan daiteke batzuetan kaltegarria, ez? Bai. Esan nahi nuen beste gauza bat, sareen inguruan, hurrengo galderara pasa aurretik. Egia da gazte askok sareak erabiltzen ditugula eta gure egunerokotasunan ordu pila bat pasatzen ditugula, baina agian ez daukago hainbesteko ohitura komentatzeko eta galderak bidaltzeko, ez? Anonimatori gustatzen zaigulako asko. Zuri gazteek hitz egiten dizute edo galderak botatzen dizkizute? Bai, askotan igual idatzi doztie egoera bat zelan konpondu aldaben edo zelan lagundu aldotzatien egoera desberdinetan. Interesatzea eta balio iso garrixe da nera bezaruen olako nik uste zeure modoko kontuek eukitxi eta hori dana gaztientzat. Azkenien igual ez da belako emoten pausu ez terapiara juteko eta bintzet igual zure perfile ikusita klikein eta bintzet deken arazo hori zegoaz konpartitzeko.
Bai. Oso interesgarria da. Bai, eta batez bezan doztiena bai lotura edo hori harremana edo hori hurbiltasuna erakutsi aldozune, azkenien ezinbestekoa da bai terapiarako edo psikologoagaz, ezta? Azara izen profesional ona, bai azkenien hori harreman estu edo hori feeling sentitu aldozune bai asko hitzen dugu, eta hori pentsetan dut edo esan doztiena gaitzik horrek lagundu hitzen dugu. Eta etxetik entzuten ari diren ontzat, zuk zer da berez lantzen dezuna? Jo, eskenik lantzen dutaz, kasu desberdin asko. Baina gehizen bat lan igual terapiara datozena naiz eta gero beste mile gauza urten alizen izaten da antsietatea edo isolamendua edo batzutan askok esaten dabe jo, ez dakiz zer pasatzen jaten, baina enau ondo. Orduen azkenien hor lotzen soaz euren eguneroko gauza asko edo harremanak familiarekin, bikotigaz, lagunekaz eta beste gauza asko urtetan dire, baina gehizen bat azikera baten izaten da hori antsietatea edo egonezina edo ondoeza eta horan, igual askotan bebai eta oso ohikoa da, ez tozule identifiketan zer dan pasetan dana. Hori uste eta agian nerabezaroan ohikoena dela, ez? Helduak garenean gehiago identifikatzen dugu zer gertatzen zaigun, baino horrelako adinekin ez. Eta guri bereziki garrantzitsua iruditzen zaigu antsietatearen gaia, ez dakit zerk eragiten duen antsietatea horrela era general batean. Jo, eski antsietateak eragin aldeu pilo bat geusak. Baina, azkinen pertsona bakotzak bebai mundu bada, ezta? Eta bakotzak beran modura bizitzen dugu. Baina egize da, antsietatea dano deko gule. Ze, antsietatea bizirauteko mekanismo biologiko bada, ezta? Baina arazoa sortzen da, ezin dugunien egoera hori ondo kudeatu, edo ez dakigu zenen erramintak, edo ez dakigu nien zelan egin, ezta? Eta hor sortzen da esplosio bat, eta hor sortzen da agobioa, eta hor ondo eza. Sortzen da, edo estres maila altuagoa badauen, hor antsietatea sortzen da, edo antsietate kudeatzeko zailtasunak. Eta zeintzuk dira sintomak? Sintomak, azkenean antsietateen moduen, sintoma asko dauz, baina izen alda zorabioak, batzuk bai memoria arazoak eukitzen dabez, izerdize, palpitazioak, nerabetan bai askotan izaten da isolamendua, edo frustrazioa, eta batzutan frustrazioa sentitzen dabe, eta azerretu itzen dira, igual ez dabe frustrazioa identifikatzen, errendimendu eskasa bai ikasketatan, gauza asko izan aldira. Azkenean pertsona bakotzak modu batera. Eta antsiedate horren ondorioak gero nerabe baten bizitzan, zeintzutera? Antzekoak. Azkenien, batez nerabetan hori izan duten moduen isolamentua, igual lagunekaz arazoak edo bai familiekaz, igual txarto sentitzen dire, lehen esan duten, hasta txarto sentitzen dire, ez dakiz segaitzi sentitzen diren txarto, eta orduen zerre dauz, edo triste dauz, ezta? Edo hor sortzen dire, ez da baidak etzien, ez dakiz zer pasetan jakien, eta zina beha saldu beste modu batera, ezta? Orduen, holako hori izango litzadeke. Eta gazten artean egia da, juerga eta borbor da bilela, eta edatea, alkola, askok hori erabiltzen dabe hori tapatzeko, gero ze ondorio dakar horrek, onera ez. Ez, onera ez. Ganera, azkenien momenturako askori ondo doatkie, ez da? Azkenien alkola erabiltzen dozu arazo hori tapatzeko, baina arazoa hor dago, arazoa ez da konpondu. Orduen, aste betera, arazoak hor jarraitzen dugu, eta ondo eza hor dago. Orduen, horrek denpora luzeen irauten badaben, antsietatea kudatzeko zailtasunak handizagoa dire. Orduen, momenturako balio aldeu, baina gero epe luzerako arazo gehiago eukin aldire. Zeintzuk dira kausa ohikoenak? Esan nahi dut, adibidez, nerabea baldin bazara, gaizki sentitzen ari zara denboraldi batean eta ez dakizu zerri dagokion. Zeintzuk dira, zure kontsultan, kasu ohikoenak, familia, lagunak, ikasketak? Nerabezaroan batez izaten da, eurek beran buru estabeleze ondo ulertzen eta txarto sentitzen direlez, ez dakiz zelan kudeatu eta orduen euren harremanape kilikolo dauz. Bai familizegaz, bai lagunekaz, eta batez nerabezaroan lagunekaz izaten da arazo gehizena edo arazoak hortik etorri aldire, ze azkenien nerabiek dauz beraien leku etopetan hemen munduen, beraien identitatea sortzen, orduen hordekie eztabaida bai euren buruegaz. Eta hor sortzen da, edo hori izan alda arazoan puntua, edo bentsa terapiara datorren puntua. Esan du antsietatearen ondorioetako bat izan daitekela ikasketetan ez konzentratzea, eta konzentrazio falta, eta igual nik antsietatea daukatolat. Igual terapiara. Igual terapiara joan beharko naiz. Bueno, bromak alde batera utzita. Zer esango zenioke antsietatea sufritzen ari duen pertsona bati?
Ba, nik esango neke sentitzen dagoena eta egoera kudeatzeko zailtasunak ukitzea guztizoikoa dela. Azkenien danok egoera baten edo beste baten eukin dugu zailtasunek egoera bat kudeatzeko orduen. Eta terapiara joatie zorionez gaur egun ez da hain edo normalizautagoa dau, ez da? Eta orduen nik esango nuke, moteko aukera bat terapiari, pertsona horrek lagundu alizeteko egoera edo zailagoak egiten jako zen egoerak herramienta batzuk emoteko edo laguntzeko, ez da? Eta esan duzu normalizatuta dagoela, oraindik badago estigma hori psikologora joatearen inguruan? Bai, nik esango neke oraindik badauela, eta batez be igual pertsona nagusietan gehiago, eta gazteetan gero eta gitzi hau. Gaur egun gazteak gehiago animatzen dira terapiara etortzen, edo kudeatzeko, edo gauza batzuk, edo egoera batzuk kudeatzeko zailtasuna dekiela identifikatzen eta pauso hori ematen. Eta tratatzen dituzu adibidez gurasoak eta nerabeak elkarrekin? Bai, azkenien bai, familia, segun ze adin dekon nerabeak, ezinbestekoa da. Azkenien beraien gurasoan etzien bizi behar diren, gauza batzuk eraginetzen dabe alde bizetara, ezta? Eta orduen ezinbestekoa da bai, familizagaz hitz egitea eta terapia ditzea bai. Agian hau galdera pixka bat erraroa da, baina niri interesgarria iruditzen zait jakitea adibidez, ea tratatu dezakezun kuadrilla bereko hainbat pertsona tratatu ditzakezun. Eske hori egize da, dala azkenien pertsonan edo profesionalan araberakoa. Nik adibidez inoz ez duten. Ze zaila da bai subjetibitate hori mantentzea, ez da? Ze igual, azikera batean zuk esaten dozu zure arazoa ez dauela lagunek lotute, zure familia zure bikotea lana gaitzik edo dauela, ez da? Relazionatute, baina egoera baten aldozuekin edo eztabaida bat, edo bate jakin zer gertatu baldan, ez da? Orden subjetibitatea mantentzea hor batzutan oso zaila izaten da. Eta nik pertsonalki inoz ez dutaz tratatu kuadrilla berdineko bi pertsona. Eta bikoteak? Bikotea bai. Baina batera, elkarrekin. Elkarrekin, bai. Separatuta inoiz ez? Ez, kasu horretan edo nebarrebak edo gurasoak edo horrek azkenien profesional desberdinekin joan behar esaten dire. Beraz, ni zure kontsultara joaten baldin banaiz, holat zu ezintzea sartu kontsultara. Bueno, beste baterako etziko dugu. Zela aldiozu gomendatu, psikologoren bat, eta zu egunen batean karrera nirekin. Bale, nik beste bat topatu bat. Ez begietatik sartu zain nirea, oso, mezua garrantzitsua da laguntza askatzea guretzako, ez? Azkenan esan dezun bezala agian, nera bezaroan konpontze baditugu arazo batzuk, gero, eltzerakoan, ez, garazoiek ez dira egon. Bai, hori da, eta batez be, hori esan dugu moduen gaur egun normalizatuago dau nerabea garenetik terapiara joatea, eta gauza horrek lantzea, etorkizun batean errezagoa izeteko gauza horrek kudeatzea. Ze, bai, duela urte batzuk ez ziren esan hain ohikoa, terapiara joatea, eta gero helduak direnean sortzen dire gatazka horrek. Orduen, gaztetatik lantzea, ondo dau. Oso interesgarri. Oso interesgarria. Eta psikologo bat terapiara joaten da? Bai. Esteko zuzetan, baina bai, azkenean komeni dabe bai, gube pertsona gara, eta gupe bai arazoa dekogu, edo motatako arazoak, orduen horrek lantzea gero gure pazienteri lagundu alizeteko modu honean, gure horrek gauzak osatzea ondo dau. Ondo dau eta zinbestekoa da, gero terapia ordurako. Claro, noski, oso interesgarria. Bueno, pixka bat gaia ondo jorratu dugu, baino arintzeko momentua iritsi da, eta joku bat prestatu dizugu ja nire. Olatzek baloi bat hartuko du, eta nik galdera batzuk botako izkizut, galdera azkarrak dira, eta orduan behar dugu zuk ere, erantzun azkarrak botatzea. Bale. Prest? Venga. Bat, euskarazko abesti gustokoena? Amaierak. Kolore politena? Arrosa. Hotza edo beroa? Beroa. Pelikula bat? Jone batzuetan. Eguna edo gaua? Gaua. Hondartza politena? Laga. Asteko egun bat? Barikue. Janari gustokoena? Txuletie. Futbola edo saskibaloia? Futbola. Eta ezinbesteko bat? Kolonia. Wow! Perfecto. Uste dut oso neramango zaretela, hola? Terapian esan nahi dut. Erantzun nahiko antzekoak botako zituzketek. Bai, laga sobre todo.
Bueno, bai, jazta, joe. Nahiko azkarrez, Bai. galdera pila bat genituen prestatuta, gaia garrantzitsua delako guretzat. Bai, oso. Eta gure ikusleentzat ere oso interesgarria, batez ere gure ikusleak gure adineko jendea direlako, eta egia esan laguntza asko behar dugulako. Daukagun sistemanetan eta bereziki sare sozialekin. Beraz, animatu nahi zaituztegu, ja nire ugalde sare sozialetan jarraitzea, TikToken bideo pila bat egiten ditu, guk jarraitzen dugu, ja, orduan bertan aholku pila bat aurkituko dituzue. Eta azken galdera egiteko momentua iritsi da. Bai. Hola, ez bota jazu galdera. Beti egiten dugu galdera berdina, eta da, ze aholku emango zenioken zure 15 urteko ja nire horri. Ba, nik esango nioke batez be, garai horretan arduratzen dotzien geusak, edo arduratzen doztien geusak gaur egun ez doztiela arduratzen. Ezer ez dala hain garrantzitsua, guk pentsaten dugun moduen, eta urteak pasatu ala, geusak beste ikuspuntu batetik ikusten direla, eta horrek niri, pentsetan dut, 15 urteko ja niri lasaitasuna emango dotzela kasu horretan. Wow. Guri ere bai. Bai. Guztiz hau. Bueno, mila esker gaur gurekin egoteagatik, ja nire. Zueri. Super interesgarria. Plazer bat, benetan. Berdin. Eta hoxe, zuek badakizula nun gauzen. Hori da, gu hau plataforman eta primeranen. Oso ondo nola. Eta Instagramen zatitxoek jartzen ditugula beti, hola, atzezaztu. Egia da, bai. Beraz, gu datorren astean itzuriko gara, eta bitartean, ja nire ikusi TikToken. Ale, Hori da. bat. Agur. Aio. Agur. Irabazi arte